Hore bat da gaur hemen zuekaz otie. Gaurko hitzaldize, esaldi bategaz hasi gurot. Geure itzazue jabotie, geure buru ez jabotie da. Gaur Bermion, esaldi honek inoiz baino indar handiz dauedako. Gaur ezkara bakarrik azoka bat zabalduteko batu. Gaur, geure nortasune ospatuteko batu gara. Gaur, geure historize, geure berbakeri, geure bizimodue, eta geure etorkizune ospatuteko batu gara. Urtero moduen, Bermiok itxosueri begire ospatuten dau beraen nortasune. Arrain azoka ez da azoka bat bakarrik. Historize da, lana da, herri baten memorize bizirik mantenduteko era bat da. Arrantzien usaine eta belaunaldiz belaunaldi transmitiguten dan jakintzi elkarduten diez berton. Aurten, 32. edizinua ospatuten da eta Bermiok itxosueri begire omenaldiz egiten dau. Azoka honen jatorrize apurtxua egiza ulertuteko helburuz, turismo bulegora aurretu gara begogaz berbaitzeko. Bera izan zen, azoka honen idei jokin zauen lehenengo pertsonia. Bueno, Arrain azokie sortu zen egoera konkretu baten. Esan zen egoera bat, non Espainie sartu zen Merkado Komun Europeo horretan, eta orduen bajureko itsasontzia asko desagertu beharra egon zen. Eta era berien hor bebai egon zen aldaketa bat belaunaldizekuek eta esan egon erreleborik bajureko enbarkazioetan segiteko. Eta bebai hor atera zen agindu bet non kontserba lantegizek erdigunetatik poligonotara urten beharra. Orduan klaro, horrek aldaketa bizek neku era berien etorri ziren eta esan zen momentu bat gure herrizek sozer ilusioren bat edo sozer sortu behar zana egoera horreri aurre egin alizateko. Orduen, Arrain azoka sortu zen kontekstu horretan eta izan zen herrizek erakustie beran lana eta arro egotie beran lanagaz eta beran identitatigaz. Eta hortik hasi zen. Orduen harrera oso nahi zauen enpresen aldetik eta kofradizen aldetik, eta izan ginen, ansazoien, lelangoko azoki Euskadi maien Arrain azaukana elemento printzipal moduen. Ni pentsaten dut Bermio eitzen dauela berezi, kantidadiek, sobretodo, eitzen dugun eriek. Precisamente, negoziz honetan edo sektore honetan jente asko da bilelakon. Danak ez da bi errespetaten rekursue, danak ez da bi errespetaten gisa eskubidiek, danak ez da bi generaten impacto positibuek presente dauzen beste herri horretan, eta horrek Bermioko era hori berezi eta aintzindaritzen dau, referentitzen dau. Eta horregaz arro egoteko motibu daku Bermiotarrak orduen, berezitasun hori da hain zuzen behonun aldarrikatu eta errekonozidu dozkuiena, eta hori de esporta gure dugune, ez bakarrik geure arraine, baizik eta eitzeko modu hori, etorkizunien gure badu Bermiok ekonomia urdinen papel protagoniste bat okitzie, precisamente fuerte gauzen leku honetan eta sektore honetan alegin berezi betin biharra dako. A ber, ezkez badaukagu nelako loture potentiek herritzarra izatie galduitzen da. Jaizek eta hone gauzek diez beharrezkuek elkartuteko eta erakusteko zer dan bermiotarra izatie. Eta Arrain azoka pentsaten dut hori superondo bateratute dakola. Zedako alde batetik ekonomia arlo guztize, beste alde batetik bebai daku kultur talde guztize, kirol talde asko parte hartzen dagoena, pentsaten dagoelakon derrigorrezko dela egotie. Ze ez genuke pentsako Arrain azoka bat, abez-batza barik, alkartasuna dantza talde barik, edo erraldoi barik, edo kanta-kantalori barik. Hor dauzan bestetan beste talde, dizenak herrikuek, eta euren parteidetza Arrain azokan orain dela 32 urtetik onadako hienak. Eta orduen, 10 parte, eta herritarrape gustaten dazku bajatutie ikusten, ia betiko kontzerbak badauzen edo sozer barriz agertu badan, azken batean ez dugu zetuten albokuen biharrak, orduen nola bajatuten gara izeniko azokara, bitu, eta gero orain bihurtu de jai baten,
Eta orduen, bai, da topagune bat, lagunekaz, borre lagunek askotan ez dauzenak edo ja errizen bizitzen, eta horregunin etorritzen diz, barrantzalegun baten pasaten da modun bai. Pasaten da, arraingazoke betu da lezazte burun berrezago da, lagunek etorti edo familizek alkartut eta hori da, orduan da topagune bat elez. Bai, hori ezinbesteku da, Bermioko oinarri batzutako, balizo batzutako, identitate batako, eta hori dator, geure gurasuek, geure etxitxamumek, emondozkuienetik ikasi dunetik, Bermio alan eratu de, nik ez dut enteniten Bermio itxosora begir espada, eta pentsaten dut Bermio tarrape, egunen baten Bermiok benetako lepu emongo balek itxosuri, damutasun handiz hartungo leki dule. Orduen, ondare hori, jabotie, babestutie, aitortutie, horren arrutasune biztutie, pentsaten dut etorkizunerako oinarri sendo bat imitzi dela. Eta bebai, horregaz batera kontziente esatie, garizela modernuek, aintzindarizek, barriztatzaileek, referentiek, eta horrek emon biduzkela bebai, hauri gogue, esateko, bitu zelako legaue itxidoztien, gure aurretik egon dizenak, eta orain atzeti datozen antzako hauri arduri hartun bidu Bermiotarrak, ezta? Eta gero, esate baterako bai, batzi jentie solidaritza gunin dana, restaurana, moteko marmitze eta atune plantzen, eta horren beste jente diferentie batutie bai prestatzen berori solidaritza gunin, bai bertaratzuten zaten eta hori dana, horra gauza ekitzen daue errize. Orduen beharrezkuti ez, nik pentsaten dut arrainazoka beharrezku dela, horra gaitzik guztitzea gaitzik. Ez bakarrik azokan bertan dauzen enpresak gaitzik, da hori bai, ze herri bat ekonomi barik galditzen da. Ze azken baten lortu behar duguna da, errizen gazte guztizek aukeri okitzeko, bizitzeko, euren bizimodu aurrera aterateko, eta, igual gaur egunien itxosogaz lotute dauzen enpresak ez dako lehen okitzen da inpizo guztize? Bai, igual ez. Bai, horrek ez da gure esan, etorkizunera begire zentrizena gauze berrizek lortu, edo berau azoki aldatu egin behar dela, ala edo nola, ze gaur eguneko azoki bestal lehen izan dena, ze gizarti zelan zuen aurreratzen edo aldatzen, azoki berabe aldatzen zuen da. Orduen, ni pentsaten dut arrainazoki beharrezku dela herri eitzeko. Personak bizimodue, gu beti esaten du, atun lata bat, edo egaluze lata bat, edo bote bat, jenti pentsaten dago eta sarritzen esaten dozko, orain ingleseko berba eta modan, commodity dala, ez da hori, atxera llegazara, kantzata zauz, ez dakizu zer zan, eta igiri eta listo, eta etxagun moten importantzirik, dioz, listo, igiritzen dut, zandot eta kitzu. Hori latie supermerkaurea llegateko edo ondera llegateko egon diez arrantzaliek. Egon diez lelo vaporak itzen dauinak. Egon diez arrantzaliek. Egon diez transformazio katien biarritzen dauinak. Trazabilidadien biarritzen dauinak. Zientzilarizek. Dauz, gailu teknologikue garatuten dauinak hori arrantziek gerota sostenibli hau esan deitzen. Dauz, inbertsinuek itzen dauen erakunde eta organizazioek. Dau, distribuzioen parte hartuten dauen hainbet eta hainbet eragile. Horre danatiez, personak, diez familizek, diez gizartiez, diez komunidadiek, eta horreri eustentzo egaluziek edo atun lata horrek, ezta? Bai, erronkari nagozizena da izatie Bermio erreferente bat itsaskontuetan. Hori lortuten badugun, edo bai, aurten irabazi dauen nautika eskolaren bidez, dakolakon itxasupeteko eskoli hor, formakuntza aldetipe aldalakon lan asko egin, edo bai dakulakon sektore bat, bai bajurekue eta bai kongeladorana, erreferentik direnak eta hori dana, jarritu behar duguna, edo kontserbatan euretan, edo beste dozetan sortu aldana, Bermio segiti dakola izaten erreferentie itxosoko kontuetan. Ni pentsatut hori dela, herri modure daukun erronkarik handizena, eta arrainazoka herrizen eskaparate batan egin, hori izango lekiden erronkie. Etxa pregunteko, zelan okurritu datzon arrainazoki sortuti ez hori egaluz ez ari zemontzoieneko aitzetu zauen, bai pregunteko txatia zelan okurritu datzoien arrainazokako kidiei, egaluz ez ari hori emoti. Ze pentsaten dut Bermiotarrak itzen dugun aitorpen handizena dela, eta oso gauze politze dela. Eta benetan estimatu orduen, guztako lekidaz jakitzie, zelan hartun zabien hori erabakize,
Eta zein esan da, Arrainasokako Egaluze sari horretan, berantzako momentorik unkigarri zena, eta ez da balizo berarien montzoieneko zati. Urtero lez, Egaluze sarize eskainiko dugu. Arrainasoken inaugurazio egun berezi honetan, handiz gatoz aurtengoko Egaluze sarize emotera. Eta aurten be, bizortzetik urtendan aitortza bat da. 2026ko Egaluze sarize Bermioko nautika eskolieri emoti erabaki dau Arrainasokako elkartiek. Babito, hori niko harin sortu zen, Arrainasoka eta Irurtegarrenin edaulan, ze ikuste zan gendun, lehen komentadotena, ez da? Ez dola gula ezatuten asko, albokun biharra, ez dugu zetuten jentik zeritzen dauen, eta orduen Egaluze sarizegaz guzan zan dana da, hori, askotan dinezun lagako, mereziten daun honok errekonozimentoren bat, bardin zozte zeharlotan, bueno, eta orduen hortik sortu zen hori ideie, esaten, egin daigun sari bet, ez dagoena sari granoa apez, haulan pertsona bat, edo erakunde bat, edo talde bat, horrizen alde biarritzen dagoena eta ganera lan horretan itzen dagoena irudi on bat plazaratu eta erakutsi, horren ingurun egin daigun sari bet monta. Orduen, izena izan zen, da ze izen imitzen zagu, ze, klaro, Arrainasoka izena ez da eskun gustaten izan horren beste, erdun esan gendun, zentze herri maien haulan eta arrantza munduen zozer preziatue, Egaluzie, osea, Egaluzie da, juren moten dauena urtin barruen ekarpen ekonomiko handizenak, ganera bera Egaluzi be superestimatu da, eta bebaik kontserba lantegizetan Egaluzi beti da como produktu estrella batelez, eta orduen izena Egaluze holan sortu zen, estimazio hori omoteko herriko jente desberdinei, ezta? Eta hor, azikeratan ez gendun eukin oroigarri grano bapez, eta izan zen plaka batelez, eta izan da diploma batelez edaula. Eta lehengoko Egaluze sarize ere base zabien San Juaneko zaintzailiek, komisioek itzen dagoena San Juan Zabon. Eta gero, Nestor Basterretxeak, esan zain, nik ingotzutie diseinu bat Egaluze sarizena, eta orduan gaur egun emoten den Egaluze sarize oroigarri hori, Nestor Basterretxeak egintze dago, eta horrepedako beran garrantziz eta beran pizue. Eta galdera horre hartan, baitan ekin dozten handino, igual zen izango zen unkigarriz dena, ez da? Eta ni pentsat, momentu unkigarri asko egon dizela Egaluze sarizen inguruen, eneetzako momentu unkigarriz demenetan izan zen, prestiz eta gero, arrantzali ere mondatzoien Egaluze sari bet, euren lanagaitzik itxosu garbitzuten. Ze ikustiek kostie egon zan moduen, ze igual orain astute daku, alan iundute, baltzitzute, bizibarik, eta ganera horrek ekarri zaben ondorizuek gure arrantzaliei eta dana, eta horregin zen lana, osea, noperaren biziz aurratateko garbitzu biharra itxosue, istripu batea gaitze, istripu bat izan zen erabaki oso txar batzuek gaitzik eta dana, hori superunkigarri egin ze han ikusi zalakon, hori, itxosuen osasune supergarrantzitsu edala gure ekonomize aurrera ateratzeko. Eta ganera, hau momentu gogoratutik, aurtengo Arrainasokaren itxosue zainduteko gaitzegaz super lotute due, eta igual hauri momentu azpimarratuko nuke.
A ber, nautik eskolerik aldetuko lekitzatena da, etorkizunera begire, eurek zelan ikusten dauen, dakoien ikasle barrizek, eta horrek zelako lan aukerak pentsaten dauen okingo dabila etorkizunien, animeteko jentie, edo ez anime, baizik eta esateko itxosuek zelako aukerak emon aldauzen, bai itxosotik kanpo berton ikasten dabinak zelako aukerak aldabinokin. Orduen, hori ikuspuntu zelako dakoien etorkizunera begire. Bueno, zer esan ez da, azkenien eskola bat gara, Bermion gauzitu eta azkenien horrek olako premiso bat emotie zentrueri, hezkuntzako zentro bateri, ez da, oso errekonozimiento potentia da guretzako. Orain arte intzun lan guztize azkenien ikusten da, igarten dela herrizen bebai, ez dela bakarrik ikasketa batzuk eitzie pasati eta aurrera, apurtzu bet herrizen eragine bebai badako gule. Horra ipatu bebai, ez bakarrik langileek eta irakasliek, ikasliek bebai hau posible izetie intzauiela. Eta azkenien oso posik, azkenien gure 50. urte hurrena da, eta ganera hau premisua jasoten du orduen oso arro. Einiko lanagaz, eitzen gabizen lanagaz, eta motibeta etorkizuneko lan guzti hori aurrera eruteko. 50 urte diez da, eta hasi ginen eskola txikitsu beti izaten, eta gaur egunien asko hasi gara, eta hau errekonozimentu aitortza hau oso garrantzitsu da guretzeko, ondo segiten biharrien segiteko ganakaz, da oso posik, oso posik. Bale, eta zein je gaur egungo erronkarik handizena itxak sektorien? Gaur eguneko erronkarik indartsuena niretzako esango lekide mutilek, gaztiek, itxasora bultzatuti, ez da. Dano dakigu itxasue lan gogorra batala, danon artien atraktibo hauen bide. Gaur partitik, irakaslien partitik bai, eta enpresape bai, gerota atraktibo da hui haitzen, eta gerota ikasle gehi zaudaku animeten itxosora. Eta hor bai, bazkenien neska gehi zau erakarti ez da, gerota ikasle neska gehi zau dako guz, horre apurtzuete ikusti ez da, bazkenien lana dela eta posible dela horregotie, eta teknologia aldetik dekogune aurrerapen guztizek egon dizena, bazkenien gure hezkuntza honetan edo ikasketa honetan bebai, egokitu egin begarala, zentro moduen, irakasle moduen, eta horrek azkenien erronka bat suposatuten dago. Emakume gerota gehi zau dauz animaten itxasoko mundure, egito modun aldu esan bakule ikasle bat kapitzan modun dauela atunerutan, eta esan da loko kapitzana atunerutan dauela biharrien, eta hori destakateko aukeri dela uste dut. Orduen gaztiek badakoie interesa itxasuen lan eitzeko, zango lekizuia baiet? Hombre, matrikulek aurri dino, beti dakul lista esperak, gelak oso beteta dauz, eta subiko jentie sobre todo, beti dauz itxosorako prest, eta horra betxoten daue euren bizi profesionala egize da makinetako gero askoz opzio gehi zaudako jela, eta batxutan itxosu probata gero beste gauze batzu topaten dauila, aur gauze biharrien, euren bizi profesionala osue bertan eitzeko. Azkenien da eurek pilo bat azkenien egize da interesa badauela, egize da bebai ez bakarri Bermioko jentie, bai kanpotik badatorrela jentie bebai, eta hori azkenien oso importantia da guretzako, zentro moduen. Sariz entrega da nuen behar esan dauie, amairu nazionalitateko ezberdin ikaslietakule, eta bebai hauri lanagu dute aipatu, ez da, inklusinue ganagu gauzen haitzen, herrizen eta atunero eta merkante maien. Eta ze balore transmititzen zazuie edo transmititzen dotzuie bebai ikasliek? Ni pentsatzen dute ikaslire transmititu behar dintzen balorie dizela disiplinea, respetue, biharreitzeko gogue, eta gero, Bermiotarrek dakun barruen auri sana, ez da, berbie, ez da, komprometiten bazaren zeu zertarako, eitxie eta pertsona moduen formatia.
Bai, azkenien pentsabiduaz gure ikasliek egongo dizela Itsosuen barko baten, eta euren artien bai, azkenien komunikazioa hori disiplini lan eitzeko lantaldien eitzeko lana eta hori gaitasune eukitzie eta konpromesue eta azkenien hori guretzako oso importantia da. Eurek hori lortutie geroan okingo dauen edozein egoera dela eta konpondu alizetie. Segurtasun egoerak, segurtasun oso garrantzitsu da guretzako, eta gero elkarlana euren artien ondo konpondutie, barko baten konflikto asko aldi sortu, eta horre konflikto guztizek aurrera ataratie eta denon artien lagundutie, talde lana pentsatu dela oso garrantzitsu. Eta konbibentziz, bai, azkenien. Konbibentziz, azkenien eso, ez. Bizi modu eta, bertan barkuen bizitzen zauz egun zuen, 24 ordu, bertan barrun sartunde, eta horrek situazio estresanti gestionatie oso garrantzitsu eta aurri irakasten saiatuten gara. Udaletxiri eurentzako zer dan egaluze zarize, zer errepresentan dauen udaletxiri egaluze zarize motie, eta preguntek elik diot, nautik zelako garrantzize dakon herri zen eurentzako, eskola nautikia. Eta, nik uste akabateko edo, beste barik, apurbete, azkenin batzordieri, Bermioko enpresa danari eta azkenin nautiki aurrera eitzeko gure alde dauzen danari, eta hau posible gintzauien danari, eskerrak emotia. Eskertu, bai ikasle, bai enpresak, eta bai nola ez, 50 urtere hasieratik hau posible dauen irakasle eta langile guztizari. Bermiodan Itsosoko herrizegaz ezinbesteko eta formakuntzia hemen egotie, orduan horrek sektorientzako beti izan da hurbiltasun, oso ondo. Bai gogoratu bidu aurten nautika eskolak 50 urte egiten dauzela, egaluz ari zenun dagoela dakoien rekorridu gaitzik, azkanin 50 urtetan egon diz, herriko jentie eta herriko estana formaten, ez bakarrik itxosoratzen alizateko, sino que itxosun dauzela da lan bat non denpora guztizen barriztuten dauzen eta denpora guztizen euren tituluk barriztuten on bihar dauien orduen nautika eskoli horregotie eta bidelagun izatie ezinbesteko da Bermiolako herri baten, eta azkanin hori baino formakuntzi baino importantia zer dago etorkizunera begire. Lan gogorra itzen dabiz, egiz da etorkizune eta momentue latz dauela. Aur gabiz elkarlanien erakunde ezberdinek, etorkizune hobetuteko eta nautika eskolie potentez egiteko. Bermioko nautika eskolie potentez egiteko. Arraina azokan topakuz betiko moduen gure enpresa, konserberak eta arrantzalienak. Horrez gain aurten dakuz gure artizagoepe ametik sartunde, beti itxosuaz lotutako produktuk edo materialak edo erropak ekar dauinak. Azkanin arraina azoka bat eta guretzako garrantzitsu da zelan identitate hori asmati ez da. Eta, aurten etor dabe aztertu, Eusko Jaurlaritzaren eskutik, horrek izela, dabiltzezela guren kalidadik eta testaten, hemen Itsosoko gure testako da. Ondo politxo, danotako jaukeri eta horretatik pasateko, ozake politxo bai. Eta ezintzu aztu, betiko moduen, karpa solidaizue, hemen dako marmitze eta atunerria probateko aukerarik hobiena, ze azkanin hemen atzen dauzen zukaldarizek, aurretako urtietako eta urtietako esperientzize hau eitzen da ezintze esko hobi hauetan itxi marmitze. Eta, hortik kanpo, betiko moduen ekintza gizau dauz, arrain salmentan simulakuen, irteerak barkuen, Bermeotuna eta Urdaibai ezentziak alda batera ingo dago aurten zapatun eta domekan katak. Eta azokie bizi, sartu, proba, erosi, aprobetza eta bizi.